Balada epiko batekin emango diogu hasiera errezitalariaren saioari. Bere terretzen kantoriarekin aizuzen. zuzen. Gogoratu balada epikoetan kontaerak garrantzia handia daukala. Bertan kontatzen denak errealitatearekin zerikusi zuzena izaten du. Hau da, gertatu den zerbaiten berri ematen digute balada epikoek. Bere terretzen kantorian bestalde, kopla zaharren egitura antzematen da. Hau da, zenbait ahapaldi, izaditik hartutako simboluez osatutako bi lerroz hasten dira. Altzak ez du bihotzik, ez berak ezurrik. Eta gaiari zuzen zuzen heltzen dioten beste bi lerroz bukatzen. Enian uste esaten zutela, aitonen semeek gezurrik. Baina hobe izango da ni iziltzea eta errezitalariari bide ematea. Entzun harretaz. Altzak ez du bihotzik, ez gaztan berak ezurrik. Enian uste erraiten zutela aitonen semek gezurrik. Andozeko ibarra, alazer ibar luzea, iruretan ebaki zitzaidan armari gabe bihotza. Beretere neskatoari eztiki, abil eta so egintzan gizonik dene zageri. Neskatoak bereala ikusi zian bezala, irudo zena bazebiltzala, borta batetik bestera. Beret erretsik leiotik Jaun gondeari goraintzi 100bei bazioa zela beren zezena ondotik Jaun gondeak berehala traidore batek bezala beret errets ator bortara itzulikoiz berehala Ama egidazu atorra menturaz sekulakoa bizi denak oroituko du bazko gauerdi ondua Marisantzen lasterra bost mendietan behera, bi belaunez errestan sartu da lakarri guztan hogira. Bustano gaztea, ene anai amaitea, igan digonik ezpada, ene semea joan da. Arreba, ago isilik, ez otoi egin negarrik, ire semea bizi bada maulera dun joanik. Marisantzen zen lasterra, jaun kondearen bortara, Ai, ei, eta jauna non duzue galanta. Ik bauen semerik bere terretxez besterik. Ezpeldoi altuan dug hilik, abil ekarrezan bizirik. Ezpeldoiko jendeak, ala sentimentu gabeak, hila hain gertuan izan eta deus ere ez dakitenak. Ezpeldoiko alaba, margarita deitzen dena, Bere terretschen aurka biltzen ari da. Ezpeldoiko bukata, ala bukata ederra. Bere atorratik hiru dozena omen da.